Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan Eneko Barberena idazlearekin eta Ander Untziaga pianojolearekin hitz egingo dugu, baina elkarrizketak baino lehen has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Albiste nagusia, aurtengoa Sanferminik gabeko bigarren urtea izanen dela da. Horretaz gain, modelo agentzia bateko nagusiaren biktimak epaiarekin ados ez daudela ere azpimarratzen du azalak. Bestalde, enpresek txertoa hartu duten langileen erantzukizunpeko aitorpena sinatuko dutela jakinarazten du. Baita, pentsioei urtean seme-alaba bakoitzeko 378 euroko osagarria gehituko zaiela ere. Gaia aldatuz, Nafarroak legez makrobaserriak instalatzeari utziko diola nabarmentzen du Notiziasek. Eta azkenik, langabeziak Nafarroan 41.725 pertsonari eragiten diela aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Volkswagenek auto elektriko txiki bat egitea pentsatu du Landabenen eta Martoreien. Argazkiaren bidez, eskailera mezan itxaropena nagusitu zela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroa lanbide hezkuntzako tituludunen enplegu tasen buru dela jakinarazten du egunkari honek. Baita Nafarroan, COVID-agatik 1039 lagun hil direla ere, 4 azken egunean. Bukatzeko, pentsiodun berriek seme-alaba bakoitzeko plus finko bat kobratuko dutela jakinarazten du azalean. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak Gipuzkoak konstituzio auzitegiak autogobernuari emandako beste kolpe bat ahalbidetzen duela dio. Argazkiaren bitartez aldiz, Audientzia Nazionalak Barbado eta Zelaia 4 urtera kondenatu dituela jakinarazten du. Bestalde, Gomezek ertzaintzari salaketa jarri diola aipatzen du, eta lan borroka manipulatzea egotzi diola lakuari. Horretaz gain, Hego Euskal Herrian COVID-aren eragina pixka bat lasaitzen ari dela ere jasotzen du azalonek. Eta amaitzeko, 40.000 langile espedientepean eta beste 2.578 langabe erregistratu direla azpimarratzen du. Berria ikustera pasako gara. Titularrak jakinarazten duenez, hirukoiztu eginda giza trafikoaren biktima diren adingabeen proportzioa. Irudian aldiz, ilustratzaile desberdinek egindako zakilixutak ageri dira. Horretaz gain, Zelaiari eta Barbadori 4 urteko kartzela zigorra ezarri dietela jakinarazten du komunikabide honek. Baita Eusko Jaurlaritzako hartarazi duenez, SARS-CoV-aren erresuma batuko aldaera edatzen ari dela ere. Bestalde, Komisiones Obreraseko Euskadiko Industria Federazioaren idazkaria den Javi Gomezi tartea eskaintzen dio berriak gaurko azalean. Azkenik, Hego Euskal Herrian, urtarrilean, 2.578 herritar gehiago lanik gabe gelditu direla jasotzen du. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Komunikabide honek urriaren 12ko ekintzengatik ikertutakoek otsailaren 9tik 12ra deklaratu beharko dutela jakinarazten du orrialde nagusian. Gainera, Zubiak saioak irratiaren argia saria jaso duela ere aipatzen du. Eta amaitzeko Dana Models agentziako buruak biluzik grabatu zituen emakume batzuek epaiak kritikatu dutela nabarmentzen du. Eguesibarrekin hasiko gara. Olatzko ludotekan inauterietako jarduera bereziak antolatu dituzte 3 eta 12 urte bitarteko aurrentzat, beti ere ludotekan erregistratuta badaude. Jarduerak otsailaren 15tik 19ra izanen dira goizeko 8etatik eguerdiko 3etara. Izen emateko azken eguna gaur izango da 012 telefonoaren bidez, eta asteko 25 euroko prezioa izango du erroldatuentzat eta 50rekoa erroldatu gabekoentzat. Horretaz gain, genero arrakala digitala gaindituz eta alduntzean aurrera eginez programa ere antolatu dute. Programa honetako prestakuntza jarduerek 4 ordu eta erdiko eraupena izanen dute eta musutruk izango dira, online edo aurrez aurre. 3 saio egingo dira. Lehenengoa, otsailaren 8an goizeko 10:00 12etara izango da, konektatuta egoteko aplikazioei buruz. Bertan, bideodeiak eta WhatsAppa landuko dira. Bigarrena, otsailaren 9an ordu berean izanen da, egunerokotasunerako kudeaketa aplikazioei buruz, osasuna eta online banka erabiltzen ikasteko. Eta 3. eta azken saioa, otsailaren 11an izanen da, aisialdierako aplikazioen, hau da sare sozialen inguruan. Programa honetan izen emateko familiendako arreta zentrora deitu beharko da. Eta Eguesibarrekin bukatzeko, udaletxeak lehenengo zebrabide inteligentea piztu du Sarrigurengo Europar Batasuneko etorbidean.
Galarko zendeara pasako gara. Bizi ditugun garai konplikatuak direla eta erreskate emozionalerako tailerrak antolatu dituzte. Martxoan burutuko dira, ostegunero eta hileko azken asteartean. Ordutegi desberdinak eskainiko dituzte, goizeko 10 edo 11 erdietan eta arratsaldeko 5 ala 6 erdietan. Tailerrak Noaingo kulturetxean eginen dira Belen Sancho psikologoaren eskutik. Eta izen emateko bertara deitu beharko da goizeko ordutegian otsailaren 24 baino lehen. Bestalde, aste txurirako hiri kanpaldiak ere antolatu dituzte 3 eta 12 urte bitarteko haurrentzat. Aste osorako ala 3 egunetarako. Kanpaldia Noaingo San Miguel ikastetxean izanen da goizeko 8etatik eguerdiko ordubiak arte. Eta izen ematea zabalik da otsailaren 7 arte, telefonoz goizeko ordutegian ala web orriaren bitartez. Iruñearekin amaituko dugu. Iruñeko udala oinezkoen pasabide semaforodun bat ari da jartzen Sarrigurengo errepidean, Mendillorri eta Erripagaina artean zirkulatzeko. Orain arte, elkarrengandik hurbilen zeuden 2 oinezko pasabideen artean 320 metro inguru zeuden, egunean batez beste 16.000 ibilgailu baino gehiagoren zirkulazioa duen bide batean. Lehendakaritza batzordean emandako datuen arabera gainera, handik igarotzen diren ibilgailuen 60%k ez du betetzen bide horretan ezarrita dagoen 50 km/orduko abiadura muga. Izan ere, ibilgailuen 25%k gainditzen zituzten orduko 60 kilometroak. Oinezkoen pasabide berria eremu horren gainerako aldearekin koordinaturik dago, eta 4 metro zabal da oinezkoak igarotzeko eta 2,5 metro bizikletendako. Une honetan, obra egina dago eta 2 semaforo instalatu dira 2 zutaberekin eta 2 makulurekin, haien ikusgarritasuna 100 metrotik bermatzeko moduan. Egiteke daude lurzorua pintatzeko lanak eta lorategiko azken ukituak inguruko landareetan. Semaforoak ziklikoki erregulaturik daude egunean zehar, eta gauean sakagailu bidez funtzionatuko dute. Erregulazio ziklikoan, semaforoak informazioa ematen du hurrengo fasera igarotzeko, hau da, oinezkoendako berde edo gorri jartzeko falta den denborari buruz. Halaber, instalazioa seinale akustikoak aktibatzeko sistema zordintuta dago ikusmen urriko pertsonentzat. Lanek iraunduten bitartean, zuhaitzak eta zuhaixkak kendu ziren, pasabide berria zabaltzeko, eta horiek hiriko beste toki batzuetan arrakastaz birlandatu dituzte. Eta gai aldatuz eta Iruñarekin amaitzeko, zaintzaren artea erakusketa ikusgai izanen da Kondestable Jauregian, Nafarroako Unibertsitateko Arkitektura Eskolako Diseinu Graduko emakume ikasleek egindako 16 lanen bilduma. Lan honekin omenaldia egin nahi izan da erizaintzaren lanbideari. Pandemiaren garaian giltzarri bilakatu baita gaur egungo gizartean. Erizaintzari artearen bidez egindako omenaldi hau 16 panelen bidez eginda. Horietako bakoitzak sormen kontzeptu ezberdin bat erakusten du. Herritarrei helarazteko pandemiaren egunerokoan oso presente egon den arren askorentzat oraindik ez ezaguna den lanbide hori. Erakusketa doan bisitatu daiteke, Kondestable Zibiboxaren ordutegian. Hau da, astelehenetik ostiralera goizeko 9etatik gaueko 9etara eta larunbat eta igandetan goizeko 9etatik ordubitara eta arratsaldeko 5etatik 9etara. Erakusketa hau egiteko lanak duela urtebete baino lehenago hasi ziren. COVID-19 oraindik Espainiara iritsi gabe zegoenean. Lehenengo urratsa izan zen osasun arlotik kanpoko jendeari galdetzea haien ustez zer kontzeptuk definitzen duten hobekien erizaintza. Guztira 1163 ideia jaso ziren, eta lanbidea hobekien identifikatzen zituzten horiek aukeratu. Lan hori egin eta gero, Arkitektura Eskolako Diseinuko graduko ikasleak erizaintzako graduko ikaskideekin elkartu ziren, lanbide horren bokazioaren benetako errealitatera hurbildu ahal izateko. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldien iragarpenekin. Gaur, hodei gehiago eta tanta batzuk izango ditugu. Hegoaldeko haizea zakari biliko da goizeko lehen orduetan, baina baritzera egingo du goizak aurrera egina ahala. Gainera, arratsaldean ekialdera egingo du haizeak kostaldetik hurbil dauden lekuetan. Zeruan, hodei ugari pilatuko da une batzuetan, eta orduan tanta batzuk bota ditzake. Hala eta guztiz ere, ostarte batzuk irekiko dira, batez ere kostaldean. Nahiz eta temperatura maksimoak apur bat jaitsi, giro epelarekin jarraituko dugu. Eta bihar, ostegunean, hodei geruzak loditzen jarraituko du.
Ia egun osoan zerua estalita egongo da, eta une batzuetan euri txikia egingo du, batez ere arratsalde eta gauean. Hegoaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean indarra galduko du eta aldakor geratuko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1919ko otsailaren 3an, Pedro Jose Elizegi Peio Errota bertsolaria asteasun hil zen. Gainera, otsailaren 3an ere, baina 1924ean, Woodrow Wilson Ameriketako Estatu Batuetako 28. presidentea hil zen. Horretaz gain, gaurko egunez 1957an, Paul Auster eleberrigile estatu batuarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1959an, Lawrence Tolhurst Britaniar musikoa eta The Cure taldeko bateria eta teklista jaio zen. Kaixo, eneko zer moduz? Ongi esan behar, egia esan, pandemia honen erdian ari gara eta ez da gutxi, hortaz ongi izango dut. Zuek ongi? Bai, ongi baita ere. Moldatzen ez, garai berezi hauetara pixkat. Bai, ja, honezkero izan dugu aski moldatzeko, orduan orain ur gainean egoten ikasten, ez? Igeri edo zerbait. Bai, bueno, zuk aurten gainera hilbeltzaren beka irabazi duzu, ez? Beraz, pozik egoteko arrazoiak badituzu ere? Bai, egia esan urte guztiak ez dira hasten horrelako albiste on batekin eta egia esan pozik nago bai. Niretzako aukera ederra baita idazten jarraitzeko eta gero ondoren ateratzeko liburu bat ere. Eta nola erabaki zenuen honetara aurkeztea, beka honetara? Bueno, batzutan egoten dira buruan ideia batzuk hainbat urtez, ez, beraien lekua aurkitu nahian, o beraien bidea egin nahian, errekasto bat bezala, eta nik banuen ideia bat, eta, bueno, egin nuen horri buruzko lagin bat, baita ere apur bat azaldu nion epaimaiari, zein zen nire asmoa gero, eta, bueno, beraiei gustatu egin zitzaien eta horregatik eman diate aukera. Orduan berez, ideia lehenagotik bazenuen, hau zenbait urtetan atzera egin behar da, ulertzeko nola baitez, oinarria edo non sortu zen sorrera? Bai, bueno, azkenean batzutan etxean entzuten dituzun kontuek edo haurtzaroko hainbat oroitzapenek egiten duten nolabait, bueno, hainbat kontu iradoki eta nik bertan agertzen den nik lanean islatu nahi duen mundu hori apur bat ezagututa, bueno, nahi nien horri egitea bidea eta gero, bueno, aukera izan da novela beltza bihurtzea, egia zen gustoko dudan generoa da ere eta horregatik oso pozik. Orduan pixkat zure bizitzan ere oinarritzen da badu hor parte bat zurea? Bai, ez dakit nire bizitzan, baina bai nire inguruko batzuen bizipenetan eta horitzapenetan. Azkenean kokatu dut aizkoan, aita horkoa dut, badutan familia, eta bueno, nahi izan dut bertan jasotakoa bat itzuli, ez? Kasu honetan, historio gisa. Eta, bueno, izenburua xukuneatik aldendua ala da. Bai, izenburu provisionala, egia zen aurkeztutako lagina bera eta gero izenburu ere oraindik provisionalak dira. Baina bai, xukunea da aezkerako hitza zutegiari esateko eta, bueno, badakizu batzutan horrelako etxeetan zu ondoa izaten da leku epel bakarra egoteko neguan, guk ez dugu gazik ez bestelako kalefaziorik gurasoen etxean, eta, bueno, zentzu hortan bertan entzundako historiei referentzia egin nahi nien. Eta hango euskarari baita ere?
Bai, apur bat, ez naiz ausartzen, ze guk etxean etena izan genuen euskararen transmisioan, orduan nik ez dut aizkera aski ongi ezagutzen, agian egingo diota referentziaren bat, ze bueno, baditut hainbat lagun ni baino iaioagoak hortan, baina bueno, printzipioz hori, koloren nota batzuk emateko lain, baina ez aizkerari espazio handia emateko. Eta hilbeltza ezagutzen zenuen lehenagotik? Bai, banekien bazela bastan aldean jendek kementsua euskarazko literatura beltza eta bestelako literatura beltza asko maite zuena. Ez naiz iritsi oraindik festivalera, aurten ere egingo denak COVID-agatik aski modu berezian, baina bai, banuen haien berri zorionez, Euskal Herria ez da horren handia eta horrelako ekimen txiki orok argi handia ematen dute. Orduan garrantzitsua da, halako ekimenak ospatzea. Bai, ez balego elkarte bat atzean, eta elkarte horrek ez balu izango udal baten laguntza edo argitaletxe baten laguntza ezinezko izango zen, ez? Euskal mundu hau behar dugu guztia, behar ditugu zarautzeko literatura jaialdiak, beharrezkoa dira irakurle taldeak egotea, eta gero nola ez, bastan moduko leku baten horren ezaguna egin dutena hainbeste autorek, euskaraz den hizkuntzatan, importantea da ere han egotea horrelako kemena. Eta aipatu duzu, genero beltza gustoko duzula ez, baina noizbait idatzi duzu genero honetan murgildurik? Ez, ematen dit lotxa, baina nolabait dut eskolan egin nuela noizbait horrelako detektibe ipuin tipiko bat. Idatzi dut bestelako genero batzutan aritu naiz, poesian, ipuinetan eta bar, baina ez dut izan aukerarik, horregatik ere bada erronka polita eta gainera hilbeltza elkartekoek oparitu zizkidaten 26 liburu irakurtzeko, igela argitaletxeko 6 beltz osoa, orduan badut nun inspiratu eta nundik ikasi. Orduan zuretzat ere nolabait esperientzia berria izango da. Bai, gainera da genero bat, badituena jarraitzaile sutsuak, eta horietako batzuk baitut inguruan, eta ja zaizkit hori buruz galdezka, orduan bada ere erronkaz, hori espektatibak sortu dira, eta gero batek erantzun behar di espektatiba horrek. Orduan, orain, zenbateko epea duzu berez liburu hau idazteko? Printzipioz aurkeztuko da 2022ko abenduan, horrek urte pasa ematen dit horretarako, baina, nahiz eta badirudien badela denbora, gero bizi egin behar gara, lan egin behar dugu, eta beste 1000 kontu nahazten dira hor. Orduan, nahiago dute sartzea lo eta ekitea hasieratik, ze bestela horrelako lan bat egitea azkeneko orduan. Orduan bazabiltza ja buru belarri horretan, ala oraindik lasai hartzen? Bietatik ari naiz idazten, ari naiz ere dokumentatzen, nire inguruko batzuei eskatzen laguntza, badirelako hainbat alor espezifikotan adituak, adibidez, aseguru etxeko peritu bada protagonista, eta nahi dut egon, aseguru munduko jendearekin, apurra kontatzeko nola den ofizio hori, baita ere espazioak ikusten, pena orain ezin naizela joan COVID-agatik aezkoara, espero dut hemendik ez oso berandu jurnalizatea, eta bitartean idazten ere, ze batek idazten duenean, gero 1000 buelta ere egin behar dizkio idatzetakoari eta komeni da ekitea bai. Orduan, itxaron beharko dugu ikusteko ez, pixkat zer den idazten duzuna, baina ideia orokorra zer izango da, zertan aipatu duzu ez, aezkoako familia giro hori pixkat tradizionala? Bai, kokatzen da berez, badago konflikto bat, artzain batzuk, mendizaleak eta gero mehatzaritza enpresa bat, nahi duena bertan mehatze bat egin, gertatzen da istripu bat, izugarria eta nire protagonista doa istripu hori ikertzera, bere aseguru etxearentzat, eta
bertan jungo da ikusten, ikuspuntu ezberdin egon litezkeen aldi berean, eta horrez gain zaituko naiz aurkezten aezkoa, ez da nire asmoa egitea horrelako lanetan topikoa izaten den eskualde ilun eta jende ilun, ez da horrela, ez da arrasate baino ilunagoa, ez argiagoa, azkenan da beste espazioa gehiago, badituna beriztasun batzuk, nik nahi nuen landa giroa islatu eta egia zen arrasate herri industriala eta aukera handiagoak ematen dizkita aezkoak mundu hori islatzeko. Eta zuk idazterako orduan pentsatzen duzu pixka bat irakurlearengan, imaginatzen duzu ze motako perfila edo izan dezakeen irakurleak, ala libre egiten duzu, zuri ateratzen zaizun bezala. Uste dut, ezin dela bat guztiz eskapatu irakurle batzuen aurpegi ikustetik, ez? Beti duzu beldur hori, hau zela interpretatuko da. Baina era berean, erortzen bazara soilik horretan, etzenuke sortuko. Hau da, zuk sortu behar duzu zuretik, eman behar duzun honena, eta gero, ez dago zure esku, behin ja jendeak esku artean duenen liburua, bakoitzak interpretatuko du alduen bezala edo nahi duen bezala, batzuei gustatuko zaie eta gero beste batzuei ez, eta bateko hori gestionatzen jakin behar du. Eta orain novela eleberri beltzean murgilduko zarela, honek nolabait ere irekitzen dizkizu bateak gero beste mota batzuk, beste genero batzuk probatzeko, inoiz egin ez dituzunak? Generoen artean saltzean ibili izan naiz, baina egia da urteekin, ez dakiten bihurtzen zarela zuhurrago edo gaztaroak dakarren ausardia hori aitzen joaten den, baina egia zen esperimentuek gerota errespetu handiagoa ematen diate. Kasu honetan niretzako erronka polita da, baina ez naiz ausartzen esatera bihar edo etzi hasiko naizen beste zerbaitetan. Momentuz honekin badut lana sobera eta gero ja jungo gara ikusten. Eta zer gustatuko litzaizuke zein da zure helburua liburu honekin? Gustatuko litzaidake obioa badirude lan on bat egitea. Gustatuko litzaidake jendeak gozatzea irakurtzen ari den bitartean eta baita ere ikustea, azkenean protagonista bakoitzak zergatik jokatzen duen bezala. Azkenean nik hemen ahaleginduko naiz marrasten pertsonaia batzuk eta nahi dut jendeak ulertzea. Gero ez du esan nahi jendeak konpartitu behar duenik hori jakina, baina bai apur bat ikustea, zertzela da ezberdinek. Interesgarria dirudi horrela esan da, gero ikusi beharko dugu, ez? Emaitza. Hori da, bai, hasiera batean premisak interesgarrik izaten dira, baina gero hori konparatu behar da produktuarekin, bai. Beka emateko orduan zure aukeratu badute ere, zerbaitengatik izango da, ez? Espero dut, egia zen, eskertu nizkien PMIko kidei beraien hitzonak, baina baita ere egin zizkidaten pare bat aholku kontuan hartu ditudanak, hobekuntza gisa, ez? Azkenean, hauxe da momentua, erabaki batzuk hartzeko lanari dagokienean, aholkuak entzuteko, eta egia zen oso pertinenteak iruditu zitzaizkidan bereek egindako proposamenak, nik ere ikusten dituenak, eta egia zen eskartzen diez, horrela aukera ematen didate hobetzeko eta apur bat nire lana hobeto planteatzeko. Primeran, orduan itxaron beharko dugu, zure liburua irakurtzeko eta orduan kritikaren bat edo iritziren bat eman ahalko dugu. Primera, nik gustora asko entzungo duzuen iritzia eta eskerrik asko baita ere elgarrizketa hau emateagatik edo aukera emateagatik behintzat nire lanaz hitz egiteko. Mila esker, zuri guri tartetxo bat eskaintzeagatik eta orain animo lan asko izango duzuta. Hori da, eskerrik asko. Kaixo, Ander, zer moduz? Oso, ondo, egunon. Hemen naiz. Izia ongi? Bai. Zu pianojolea zara, ezta? Eta diska bat zure lehenengo lana edo atera zenuen, justo gainera pandemia guzti honekin egoera pixkat arraro batean, ez? Eta zer aldi guztu kontatu lan horri buruz?
A ber, ideia lehenago ateratzea zen, justo grabazioa egin genuen pandemiaren aurretik, baina, karo, gero, gertatu zena, eta orduan, pixkat hor gelditu zen, en stand-by edo, eta, baina, bai, azkenean nik ja, gogoak neuzkan, naiz eta igual momentu honena ez den, baina gogoak neuzkan ateratzeko, eta orduan, ia urte bete, osea, grabatu genuenetik ia urte bat pasatu zenean, ja atera genuen, eta bueno, bai nire lehenengo diska da, edo nire izena daraman lehenengo diska, naiz eta nik aurretik beste diska batzuk grabatu ditudan, baina, bueno, talde moduan, edo, talde baten barruan. Osea, hau bada nire izena daraman lehenengo diska, eta, bueno, normala den moduan, bueno, emozio alde batetik, eta ez dakit, ardura edo urduritasuna, edo, bueno, puntu ezberdin horiek, badaude, ez? Baina, bueno, printzipioz, ilusioa, esango nuke, eta posa. Esan duzun bezala, zuk bizitza oso ez, pasa duzu nolabait musikarekin harremanetan eta pianoa jotzen, eta zergatik erabaki zenuen zure lan propio bat atera nahi zenuela? Bueno, ni betidanik izan dut konposatzeko edo nire musika, nire mundu musikala beti izan dut, nire barruan, ez? Batez ere, pixkat etxean, ez dakit nola esan, etxean ni bakarrik egon naizenean, beti izan dut konposatzeko eta nire gauzak jotzeko eta nire mundu musikala hor egon da. Gero gauza da, bueno, errealitatean, egunerokotasunean ez dut izan hori kaleratzeko aukerarik, bueno, ez delako ere hain erraza, ez da? Baina, bueno, pixkanaka eta nagusi egin naizen heinean, argi neukan momentu hori heldu behar zela, ez? Eta, bueno, justo, bueno, zirkunstantzia hola konkretu batzuk eman ziren, justo jazz, goi-mailako jazz ikasketa hauek bukatu nituen, neuzkan horra abesti batzuk, eta esan nuen, bueno, hau da momentua, neukan ere jendea inguruan hori egiteko, eta horregatik egin nuen, bueno, momentua llegatu zelako, baina nolabait hori betidanik izan, banekien momentua llegatu behar zela, noiz helduko zen hori ez zegoen argi, baina, bueno, orain izan da. Orduan berez, kantuak lehenagotik prestatzen dituen eta kontua izan zen saltoa ematea grabatzera? Holako zer, bueno, a ber, bueno, iruzpal ez dakite, diskak dauzka 8 abesti, ez? Esango dut 4-5 abesti, neuzkan ja aspalditik, osea, urte batzuk dauzkate. Egia da, behin diska grabatu behar nuela erabaki nuenean, hor abesti pare bat sortu nituela espreski nola itzateko diskarako, baina printzipioz, doinu batzuk aspaldikoak dira, bai. Eta esan duzu bezala, zuk jazz ikasketak egin dituzu, eta diska honetan ere jazz estiloa edo nagusitzen da, ez? Bueno, begira, jazz ikasketak egin ditut, orduan, jazz ikasketa hauek eman diete azkenengo tokea edo, ez da? Baina egia da nire movida musikala, nire aspaldiko movida musikala, ez dakit nola esan, edo nire unibertsoa, lehen esan dizuan unibertsoa, ere beste, bueno, ez dakit, ez da, badakizu, norberaren musika definitza beti da pixkat zaila, baina esango nuke alde batetik badagola olako punto minimalista, experimental, ambient pixka bat, eta gero hori jazarekin nahaztuta, hor atera zaigu zerbait, horrelako zerbait. Ez dakit, nahi duenak, entzun dezala eta atera ditzala bere konklusioak edo. Orduan hori gomendatuko zenioke zure diska entzutea, badago publiko konkreturen bat agian gehiago goztatu halko duena? Begira, gauza bat argi dago, musika instrumentala da nik egiten dudana. Orduan hori nahiko hasiera puntu konkretua da, esan nahi dut. Musika instrumentalarekiko nolabaiteko, ez dakit, konpromesua izan behar duzu. Bueno, konpromesua ez, baina behintzat, esan nahi dut, ez dago ahotsik. Badago ahotsa, baina, bueno, 3 kantetan ahotsa dago, baina pizkat instrumentu moduan, ez dago hitzik. Orduan, musika instrumentala egiten dut. Jazz instrumentala, musika pizkat hori nahiko,
bueno, lasaia momentu batzuetan, gero, bueno, badago energia beste momentu batzuetan, baina, bueno, nik esango nuke, bai, jakin behar dela zer den, ezta? Ez da, esan nahi dut, ez da mundu guztiarentzako musika bat, edo nik behintzat ez dut horrela pentsatu, azkenean nire unibertsoa da, eta bueno. A ber, ala ere, esan behar dut oso atsegina dela entzuteko, eta edo nork entzun dezakela, obviamente. Baina, bueno, esan dezagun musika instrumentala dela, bai. Gainera, jaza ez, agian, badu publiko konkretuago bat, ja berez estilo hori gustoko duena. Bai, egia da ez dela oso jazz ortodoxoa nik egin dudana, esan dizudanarekin jarraituz, badituela beste hori hartzun batzuk, baino bai, zuk ezaz duzuna, azkenean, eta ez dago inolako arazorik, nik badago jendea, nik badakit nire lagun batzuk, edo familiako batzuk, edo ingurukoek, nire musika entzun dute pixkat konpromesuagatik, baina, ez da euren gustokoena, ala. Bai, a ber, ez dela gustokoena, baina bai, ez da entzutera ohituta daudena, eske normala da, eta musika pixkat berezia egiten dugunok, badakigu gure publikoa ez dela mundu guztia, eta ez da zer gertatzen. Eta harro gaude, esan nahi dut egiten dugu, hori gustatzen zaigulako, eta hori ikasi dugulako, eta hori delako gure proposamena, dago hor puntu artistiko hori, ez da? Orduan pixkat zure helburua zein izango litzateke diska honekin? Begira, batez ere, eta guzti hau gauden egoera honek, ez dakit, behintzat, bukatzen denean edo beste pantalla batera salto egiten dugunean, nik nahi dudana da, zuzenean, azkenean guk horretarako egiten dugu. Guri gustatzen zaiguna, diska grabatzea eta diska grabatzeko prozesu hori oso polita da, eta badago hori egin dugu, eta oso ondo dago. Baina orain nahi duguna da, zuzenean, orduan, nik bai uste dut adibidez, zuzenekoak ondo funtzionatu dezakela, badaukat konfiantza hori. Orduan hori da, orain nire helburua litzateke hori, badaukat maiatzan badaukat data bat, Bizkaian, han aurkeztuko dugu, eta espero dut handik beste kontzertu batzuk agertzea. Hori da gure helburua, bai. Orduan momentuz, zuzenekorik ez duzu egin? Ez dugu egin, ez. Oraindik ez. Gaude, bageneukan, data pare bat geneuzkan, baina bertan bera gelditu ziren egoragatik, abenduan aurkeztu behar genuen, baina azkenean ezen posible izan. Eta gero, maiatzan jarri dugu aurkezpena, pentsatuz eta espero dugu maiatzan gauza pixkatola baretua egotea, eta ea posible den. Bai, printzipioz, maiatzan izango da, nire herrian, ni Leioakoa naiz, Bizkaian, Leioan Bilbondoan, hangoa naiz eta orain Iruñan bizi naizen, baina Leioakoa naiz eta Leioan aurkeztuko dugu. Orduan berezia izango da, ez? Zuretzat aurkezpen hori gainera, gainbeste denbora itxaron behar izan eta gero? Bai, berezia izango da, gainera, Leioan badago kulturetxe bat, badakizue, kulturetxe bat. Eta nik hor beste nire bizitzako beste momentu batzuetan hor aurkeztu ditut ere beste proiektu batzuk, oso leku berezia da niretzako, eta orduan orain nire proiektua, nire herrira eramatea, hemengo jendearekin, eta nire burua aurkeztean nola izateko, bai. A ber, badaukat urduritasun puntu bat, ez dizut, gezurra esango nuke horrela onartuko ez banu, baina gogoak dauzkat, eta berezia izango da, espero dut berezia izatea, eta espero dut jendea egotea, eta bai. Gainera, kontutan izan da ez, musika estilo hau, eserita ikusteko egokia izan daitekela, eta distantziena eta guzti hori ez dela arazo bat izango, printzipioz. Bai, totalmente ados, bai. Oso, egokia da, egokia da, porque begira, ni banago orain beste proiektu batzuetan, musika dantzagarria egiten duguna, ez, hemen badaukagu proiektu bat hemen Iruñan, Komando Funk, oso proiektu divertigarria, bertsioak egite ditugu, eta orduan, pandemia egoera honetan, kontzertuak egin ditugu, 3-4 kontzertu, eta oso arraroa izan da. Porque azkenean, zu hor eskenatokian, dando saltos, eta jendea jesarrita, maskariarekin, oso tristea da. A ber, egiten dugu eta egin behar da. Baina tristea da. Baina egia da nire musikak, egoera honekin, nik uste hobeto, ez dakit,
Moldatu hobeto eramango dugu musikariok eta baita publikoak ere, bai. Orduan, estilo desberdinak ere jorratzen dituzu, denetariko jotzen duzu, ala bada zerbait ez zaizuna bat ere gustatzen? Bueno, a ber, nik esango nuke batez ere musika beltzarekin zerikusia duenak esango nuke. Ni azkenean oso ez daukat trebetasun klasikorik ez daukat, adibidez. Errespetu handia diot musika klasikoari. Azkenean, a ber, igual ez dakit, baina, bueno, esan nahi dut, irakurtzekoa den musikarekin, ez daukat olako harremanik. Nik nahiago, edo hobeto mugitzen naiz, improvisaziora jotzen duten estiloetan, ez? Bluesa, jazza, funka, eta guzti hauek. Eta orduan ez dakit, eremu horretan mugitzen naiz, bai oso testu inguru ezberdinetan, baina beti ere improvisazioa eta ez dakit, intuiziorako joera duten musiketan edo. Eta improvisazioa eta diska bat grabatzea ez dira pixkat kontraesankorrak bezala? Zer diska bat grabatzen baduzu gero ja, ezin duzu hainbeste improvisatu, ez? Bai, baina jazza egiten, jazza grabatzen dugunok, badaude, esan nahi dut, egia da, interesgarria esatu duzuna, baina abestiak, doinuak edo, konposatuta daude, idatzita daude, baina abestien barruan badaude improvisaziorako tarteak. Orduan, adibidez, nire diska entzuten duenak eta gero zuzenean ikusten duenak, ikusiko du edo entzun egingo du ez dela gauza bera, beti dago improvisaziorako tarte bat. Eta gainera guri gustatzen zaigu asko jazz musikarioi edo gustatzen zaigu asko hor zuzenean jolastea edo gure artean komunikatzea. Orduan, horregatik beti kontzertuak ez dira berdinak, beti gertatzen dira gauza ezberdinak. Naiz eta hasierako puntua, azkenean doinua abestia berdina da, eta zuk ezagutu dezakezu, esan nahi dut. Baina beti egongo dira hor improvisaziorako tarteak, nolabait esateko. Eta improvisazioak orduan entsaiatu daitezke? Bueno, bai, entsaioak egiten ditugunean, improvisatzen dugu geure artean. A ber, karo, improvisazioa ez da holako libertà absoluta moduko bat. Badaude, eremu batzuk daude, definituta daude eremu batzuk, eta eremu horren barnean improvisatzen dugu. Bakoitzak badauka bere improvisaziorako tartea, baina bestek badakite momentu horretan improvisatzen dagoela, eta orduan lagundu egiten diote, gero, esan nahi dut, improvisazioa nolabait definituta dator. Baina, batzutan tarte horiek ireki egiten dira, ere bai, eta gauza ezberdinak gertatzen dira, hori da pizkat gure munduaren, ez dakit izaera edo. Eta gauzak horrela izan da, nolakoa izan zen grabaketa prozesua? Aspaldi, urte bat baino gehiago. Gainera hemen izan zen, Berriozar horrondoan, Berrioplanon egin genuen, Drum Groove, Josu Erbitiren Drum Groove estudioan. Izan ziren 4 egun oso intensoak, goizeko 10:00-tatik gaueko 10:00-tara, ia 12 orduko lan sesioak edo. Eta, besti batzuk ia lehenengoan atera ziren, eta beste batzuk, ez. Azkenean, inspirazio puntu hori lortu behar dugu, eta gainera ez da nik bakarrik lortu behar dudana. Azkenean 6 musikari gara, eta orduan, igual, guk abestiak egiten ditugu hasieratik bukaerara. Hemen ez dago gero egiten direla moldaketak, baina abestiaren, ez dakit, 80% da zuzenekoa. Eta guk batera grabatzen dugu, eta orduan, toma bat egitu duzu, eta, igual ni pozik nago, baina nire kidea ez hainbeste. Orduan, beste bat egin behar da, eta gero aurkitu behar dugu hor punto encuentro. Danok pozik egoteko. Orduan, intensoa izan da, baina oso prozesu polita da. Zaila izango zen inspirazioa hainbeste orduz mantentzea. Begira, kuriosoa da, baina batzutan, daude gora berak, ez da? Igual, goizeko 10:00-etan zaude pizkat berotzen, ez? Eta gero igual, adibidez, ez dakit,
imaginatu, guerdiko ordu batak aldera, aurkitu ezakezu hor momentu, badakizu danak fluxu puntu hori, non bapatean danok nahiko energia berean gauden, gero igual janostean, normalean janostean gauza bera doa, baina gero igual adibidez, arratsaldeko azkenengo partean ere badago beste energia. Nik esango nuke, bai, badago, dala olako olatu moduko bat, non energiak gora eta bera egiten duen, eta gauza da, ez dakit, erritmo horretan guztiok batera joan bagaitezke, asko sobe, ez da? Horlako zer, bai. Bueno, eta orain maiatzera arte itxaron beharko duzu aurkezteko, baina esperientzia esan duzun bezala ez, badirudi gustokoa izan duzula, planteatzen ari zara agian diska gehiago ateratzea? Por supuesto. Izan ere, ja, bauzkat ideia batzuk, eta nire, kidei edo lagunei, porque, bueno, ez dute zer esan aiei buruz, baina, bueno, nik diska grabatu dut, hemen lagun minak direnekin gainera, ez da musikari profesionalak bilatu ditu dela, holako zer, nik nire diska nire lagunekin grabatu nahi nuen, orduan, musikariak, kontserbatorioan ezagutu genuen, elkar ezagutu genuen, orduan, haiekin grabatu dut, eta bai, beste bigarren volumen txu edo egin nahi dut, haiekin ere, pixkat, badauzkalako oraindik, badauzkalako ideiak eta ez dakit, hau itxi nahi dut beste, nire bizitzako momentu hau beste diska batekin itxi nahi dudalako, gero ja igual beste gauzatzuk egin nahi dut, baina momentu honetan beste diska bat egitea gustatuko litzateke, eta gustatuko litzateke gainera hemen grabatzea, musikari berdinekin, eta hasi que bai, hor, bueno, espero dut haber urte amaierako ja ideiak argiak ditudan, eta ea beste bat datorren. Orduan elkartuko zaizkizu agian biak, eta egin barko dituzu batera, ez, kontzertuetan? A ber, ojala, zuzeneko asko badauzkagu, horretan egongo gara, eta, bueno, diska, etorriko da, geroago. Bueno, a ber horra den, espero dut. Eta nahi, norbaitek kuriositatea izango balu eta nahiko baluke entzun kanturen bat, non egin dezake, edo nola? Bale, a ber, momentu honetan, plataforma digital guztietan badago diska entzungai, Ander Unzaga da nire izena, eta Ander Unzaga jartzarekin, hor agertzen naiz, hor agertzen da diska. Diskak ez dauka izenik, simbolo moduko bat da, 2 marra eta 3 marra, horrelako oso, bueno, deigarria da, baina berez ez dauka izenik, simbolo bat da. Eta orduan hori Spotify eta Apple Music eta guzti hauetan badago, eta gero, bueno, YouTubeen badaukagu bideoklip bat, eta orain otsailean zehar beste bigarren bat aterako dugu, bueno, bideoklipa baino gehiago, hor grabazioa egin genuen asteburu hartan, etorri zen, bueno, Anot Mintegia da, bueno, bideoak egiten dituen hor lagun bat, eta, bueno, horrek egin genitu, grabatzen egon zen, eta, bueno, hortik atera dugu material polit bat, eta orduan, badago bideoklip moduko bat YouTubeen, eta gero otsailean beste bat aterako da. Eta hori, nire izena jarri, eta hor agertuko da. Eta fisikoki? Bai, fisikoki ere erosi daiteke. Forbidden Colorsekin atera dut, orduan Forbidden Colorsen webgunean eskatzearekin, eta bestela, bueno, betiko, FNAC eta guzti hauetan, baina, bueno, nik azkenean Forbidden Colorsek badauka hor interneten bere weba, eta hor eskatu daiteke, eta merkeago ateratzen da, eta dana guretzat, eta FNACi ez diogu dirurik ematen. Eta zein da diskako gehien gustatzen zaizun kantua, ala, norbaiti izan beharko bazenio kantu bat entzuteko, zein izango litzateke? A ber, nik gehien definitzen nauena igual 6. Porque abestiek ez daukate izenbururik. Guztia da... Abestien izenburuak dira zenbaki erromatarrak. 6. niretzako berezia da. 6. da orain aterako duguna, esan dizudan, bigarren bideoklip hau hori izango da 6. Baina, bueno,
nahiko abesti ezberdina da beste diskarekin konparatuz, baina ez dakit, bueno, denetarik entzun dut, batzuei esaten dute, bigarrena, laugarrena, zortzigarrena, azkena, seigarrena, bosgarrena, ez dakit, bueno. Bakoitza bere gustuekin. Bai, betikoa, bai. Orduan pixkat ez da gian lehenengo kotileatu, ea gustoko duten musika, eta gero... Hori da. Nahi duenak, eros desala, ni posposi jarriko naiz. Eta gero itxaron beharko dugu zuzenekoetara. Bai, eta ea hemendik ere zerbait, banago mugitzen, hemendik zerbaitola polita aurkitzen dudan aurkezteko. Nik aurgi daukat ere, ez ditut kontzertu asko eman nahi. Kuantitatiboa baino, kualitatiboa nahi dut izatea nire ez dakit kontzertuen nola planteatu, ez da? Ez ditut kontzertu asko egin nahi. Badauzkat beste proiektu batzuk. Hau nahi dut ondo egin, mimoz egin dut prozesu guztia eta kontzertuak ere nahi dut kontzertu politak izatea, lekua proposa, eguna proposa, esan nahi dut. Ez, tokar por tokar esaten dena, ez. Orduan, bueno, nik uste dut ailegatuko dela momentua hemen Iruña inguruan aurkezteko, seguro, porque hemengoak gara, lagun asko dauzkagu hemen, eta seguro baietz. Gainera, horrela izan da publikoarentzat ere oso berezia izango da, ez? Zuk benetan hain gogotsu egitean zerbait. Bai, hori da, bai. Bai, azkenean, musikaren munduan gabiltzen hau, gabienak, hemen. Badakigu zer dena, eta askotan, kontzertu asko egite dituzu, bueno, egin behar direlako, eta bai, gustora, baina, bueno, badaude proiektuak eta proiektuak. Eta benetan, proiektu askotan gaude, lana daukagu, esan nahi dut, ez daukagu presarik, eta hau ondo egin nahi dugu. Nik uste dute, nik, obviamente, nire proiektua delako, baino gainontzekoek ere. Primeran, ez dakit bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun ez duguna esan eta aipatzea gustatuko litzaizukeen? Eskerrik asko gonbidatzeagatik eta, bueno, hori nahi duenak entzun dezala, niretzako benetan oso berezia da jendeak batzuk egin duzu, edo horla, asko jartze dugu, musikariok egiten dugun musikan asko jartze dugu, topikazo bat da, baina egia da, jartze dugu hor gure ez dakit. Eta orduan, jendeak hori entzuteak eta baloratzeak, bakoitzak nahi duen neurrian, oso berezia da. Orduan, oso eskertuta nago, ematen didazuen aukeragatik, nire burua aurkezteko, nire musika aurkezteko, eta entzule batzuk agertzen bazaizkit honi esker, benetan, agurtzea hemendik, eskerrak ematea, entzulei eta zuei ere, eta bueno, ojala zuzenekoetan elkarre ikusten dugun, eta hori da pixkan dana. Mila esker, zuri, Ander, gertutik jarraituko zaitugu, nola doan bigarren diska hori eta zuzenekoak eta guztia. Venga, bigarrena daukaganean deituko zaituztet eta joango naiz hor platora, virusik gabe eta guzti hori. Ados, hemen itxarango zaitugu. Mila esker. Vale, mila esker zuei. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Gaur, goizeko 9:00 arratsaldeko 8:30 Sarasaten San Blaseko merkatua egonen da. Ostiralean bestalde aurrentzako Kiki, Koko eta Moko paiazoen natura gara ikuskizuna eskainiko dute Uharteko kulturetxean. Sarrerak 3 eurotan eros daitezke eta emanaldia arratsaldeko 4:30 hasiko da. Ostiralean ere, arratsaldeko 6:00 eta Artikako liburutegi publikoan Bentura Ruiz ipuin kontalaria izanen da. Jarduera hau doakoa da, baina aldez aurretik gonbidapena eskatu beharko da. Egun berean, ostiralean eta arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxean eta Garaikide 2021 jaialdiaren barne Idoia Hernandez Atxeren Panpina Utxien dantza kontzertua egongo da. Horretaz gain, larunbatean Nogenen kontzertua egonen da Gaiarren. 2 pase eskainiko dituzte, bata 5:00 eta 7:30 bestea.
Gainera, larun batean ere, Garaikide 2021ko programazioaren barne arratsaldeko 6etan familientzako kaskarot antzerkia egonen da Iturramako Zibiboxean. Antzerki honetaz gozatu ahal izateko aldez aurretik izena eman beharko da. Astearekin bukatzeko, igandean, arratsaldeko 6etan alde batetik aurrentzako zinema egonen da Artikako Kulturetxean Maia Erlea filmearekin. Sarrera musutruk izanen da, baina gonbidapena aldez aurretik eskatu beharko da. Eta igandearekin bukatzeko, eta ordu berean arratsaldeko 6etan, baina Zizur Nagusiko Kulturetxean, Pokemon Pikachu Detektibea pelikula ikusteko aukera izanen da 3 euroko sarrera ordainduta. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Ander Untziagaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker, oregoteagatik eta bihar arte.